Ikusi duzuenez, Elkano eta bere gizonak banan-banan, txalo, sirena eta kanpai hotsen artean lehorreratu dira. Lehenengo Elkano bera, lurrari musu emango dio gainera. Atzetik beste itsasgizonak, guztiak oso nekatuta daude, arropak hautsita dituzte eta oinutsik datoz. Eta horrela, batzuk kateak eta ingurak daramatzatela soinean, bakoitzak kandela bana eskuan balantzaka, Getariako San Salvador elizarantz abiatuko dira, Antiguako amari agindutako bisita egitera. Bidaian jasan dituzten zaitasun guztietatik ongi ateratzeagatik, Antiguako amari eskerrak ematera etorri dira Elizara Elkano eta bere gizonak. Getariako bikarioak, On Iñaki Badiolak egingo die harrera eta ondoren Getariako abesbatzak aita Madinaren aita guria abestuko du. Une honetan Elkano eta bere 17 itsasgizonak beste bidaia bat egiteko prestatzen ari dira. Izan ere, ludiari bira eman ondoren, Juan Sebastián Elkano San Lucas de Barramedako portura iritsi ondoren, Valladolidera joan zen Carlos Espainiako lehenari bere ekintzaren berri ematera. Horixe da, hain zuzen, orain ikusiko duguna. Horretarako munduko 5 lurraldeak, Europa, Asia, Afrika, Amerika eta Ozeania, ordezkatzen dituzten emakumeak beraiekin bat egingo dute Elizako atarian, eta Carlos lehena eta bere laguntzaileak ere Elkanoren monumenturantz abiatuko dira. En estos momentos el navegante getariarra Juan Sebastián Elkano y su tripulación se preparan para